Bai, kuriosoa izan da korrika Buenos Airesen bizitzea, bidaia hau hasi aurretik, duela 3 hilabete, korrikaren datak atera ziren eta konturatu nintzen ez nula biziko Euskal Herrian, eta segituan begiratu nun, nun harrapatzen ninduen eta Buenos Airesen. Baina, ez nekien nun edo nola egingo zen, eta egia da, euskaltzaleaken kontaktuari esker, jakin genuela hemen izango zela, ez. Eta oso esperientzia berezia, ez? Etxetik kanpora, gainera, 24 orduz jarraitu dugu asko zuzenekoa, eta batean hemen egotea, ez? Eta ikustea beste gazte, ez dakit beste urte nola izango ziren, ez? Asko igual ikasten dudenak, edo hemen bizitzen dudenak, baina baita ere bertako euskaldunekin konpartitzea egun hori, oso berezia izan zen, korrika genuen neko azkar. Eta gero bai oso kurioso izan zen, gero baita ere trikipoteoa, giroa, ez? Ikustea hemen ere, bai, zakite, trikia eta bar, ez? Nola momentu surrealista ere bazan, Buenos Airesko kaletan zehar dantzatzen, abesten. Korrika badala euskaldun guztiontzako oso ekimen berezia, emozionatzen gaituna. Ni, beti korrika egin izan dudala, ez? Eta gaina etxetik ere jaso izan dute, atxikimendu handia, bai korrikarekiko eta bai euskararekiko eta euskalduntzearekiko, ez? Ama ere euskara irakaslea izan da urte askotan, eta gainera lehenengo korrikaietan ere ibilitakoa, eta elementu guzti horiek juntatzen diranean, batean etxetik kanpo, ez? Sortzen dute beste sinergia bat. Orduan izan zen oso esperientzia polita.